Obra haundia da, ingenieritza lan deigarria, eta Amantzada Errontegi eta Maxtenderren inguruko korapilo hori askatzea nahiko lukena, trafiko hori arintzea nahiko lukena, diru asko kostatzen dena ere bai, eta ondorioz, ba, galderak ere badaude. Ze erabakitzeko fasean dago, momentu honetan lan hau, proiektua non dago? Momentu honetan gaude, eraikuntza proiektua lizitatzen. Osak, lehiaketa publikoa zabaldu behar dugu, datorren maiatzean ziurrenik eukiko dugu ja adjudikazioa inda, eta hortik aurrera geratzen dira oraindik beste 22-23 hilabete ingeniaritza lanak egiteko. Obrak hasi baino lehenago. Beraz, oraindik momentu horretan gaude. Beraz, oraindik badaude gauzak erabakitzeko, ez? Bai. Nondik eta nolako proiektua izango den erabakitzeko badago. Zergatik hain beharrezkoa proiektu hau? Bueno, guk momentu honetan Bizkaiko metropolia deitzen dugun horretan, hau da Bilbo handia deitzen zen horretan, egunero hortik pasatzen dira, Bizkaitik pasatzen diren 185 trafikoari begira, ibilgailuen trafikoari begira. Eta dauzkagu, bai ezkerraldean, bai Errontegin eta baita Getxoaldean, Labanzadan, errepidean, dauzkagu arazoak, korapilotsuak dienak egunero kongestioa ematen delako toki hoietan. Eta momentu honetan Errontegi da punto kritiko bat gure sarean. Errontegitik egunero lan egunetan gutxi gora bera pasatzen dira 160.000 ibilgailu, eta horietatik 112 kamioiak dira. Eta da puntu bakarra bi ertzetik pasatzeko, beraz vulnerabilidade arazo bat badaukagu gure sarean. Bestalde batetik behar dugu alternatiba, punto kritikoa denez, eta horrelakorik ez dago, itsasadar guztian. Eta aldi berean, Errontegik eta bai Labanzadak eta Maxtenderreko autobideak ia kapazitate aldetik gero eta gaitasun gutxiago dauka. Beraz, saihesbide berria behar dugu, alternatiba bat eman behar zaio, eta horregatik martxan jartzen dugu proiektu hau. Eta zuek erabakitzen duzu, Ibaizabal azpitik tunel bat egitea, tunela egiteak dakartzan, pentsatzen dut, zailtasun tekniko guztiekin. Ez? Ibai bat azpitik zulatzen sekula ez delako horreza. Zergatik da hau? Aukerarik onena? Bueno, hemen alternatiba ezberdinak egon dira, historikoki, 1989-an ja aldundiak hiru alternatiba posible identifikatzen zituen. Bi ziren zubiak, bata Erandio aldean, bestea Lutxan aldean, eta hirugarrena zen, ba, oain Lamiakoko itxasadarren azpiko tunel hau, ezta. Alternatiba guztik posible ziren, teknikoki, baina egia da, bentaja gehien zeuskanak hautzela, ze ekiditzen zituen punto kritikoetan arazo nagusiak. Abantzadan Artazatik konektatzen denez, Baionti aldera, ba ekiditzen zen Abantzadan egunero ematen den arazoa, kongestio arazoa. Bestea Erandiotik egiten zenez, ba, Abantzadania unibertsitateetarako lotunean eman behartzuen bidea, eta horrek ez zuen Abantzadak eta Leioak zein gaitxo batek dauzkan arazoa konpontzen. Eta bestalde batetik, gaitasun aldetik, egia da, azken 20 urte hauetan gauza berriak egin direla, azpiegitura berriak egin direla. Eta gure kasuan, tulenarentzat oso importantea den beste azpiegitura bat, eta da Supersur. Ze Supersur da saihesbide naturala honekin lotzen dana gero bereziki, bai Donosti aldera eta bereziki Gasteiz aldera joateko bide alternatibo bihurtzen dalako. Eta hiriguneetatik ateatzen delako hainbat eta hainbat ibilgailu zuzenean, ez da? Baina, hau kostatzen da gutxi gora bera, 350, 400 milioi euroren bueltan, ez da diru gutxi, eta esan diazun 160.000 auto eta kamioi pasatzen dira Errontegitik egunero, pentsatzen du zuen estipulazio, zuen estimazioa hemendik aurrera, auto gehiago pasako dela eta kamio gehiago pasako dela izango dela, ze bestela 400 milioi euro nola inbertitu alako azpiegitura batean. Are gehiago, gaur egun, esan dut, hiriburuetara eta autoen sarrera gero eta gutxiago nahi dugunean etortzea, eta agian autoaren erabilera txikitu beharko lukeen momentu batean. Oare, obra handiago egiten ari da Bizkaiko Foru Aldundia. Bueno, gertatzen dena da, hori tendentzietaz hitz egiten dugunean, joeretaz hitz egiten dugunean, askotan ez zaitun dugula ibilgailuen papela murriztuko dela, hau da gero eta kotxe gutxiago izango ditugula errepidetan, baina azkenengo 6 urteotako realitatea Bizkaian izan da, 133 hazi dela
trafikoa gure errepidetan, eta bereziki gure autopistetan eta autobidetan. Eta hori da datu bat. Bestalde batetik, joera hazkunde ekonomikoa dagoen bitartean, horrela ematen du izango dala urrengo urteotan ere. Bestalde batetik, guk proiektua plazaratzen dugunean, lehenengo minututik esaten dugula, hau ez dala tunel bat bakarrik ibilgailuentzako, baizik eta multimodalitatea bilatuko dugula. Oda, garraio publikoaren papela oso importantea izan behar dela azpegitura honetan ere. Metroa pasako da, gure azpitik? Oraindik ez dakigu zein izango dan formula, ze horretarako ingeniaritza proiektuak eman behar digu, bueno, ba, pixkatzen den alternatibarik eta onena. Ze montontan, aukera guztiak zabalik dauzkagu. Eta metroa ez bada zein da beste aukera? Bueno, badaude, ferrobiarioak izan daitezken beste alternatiba batzuk, nahiz eta metroa ez izan. Badaude, garraio publikoa izan daitezkenak autobus elektrikoekin. Badaude, beste aukera batzuk munduan. Eta egongo dira, oraindik gehiago, ze irautze ematen ari da mugikortasunaren munduan, eta hor guk atento egon behar gara, adi egon behar gara, jaitzeko urrengo urteotan, ba, guretzat interesgarrien eta jasangarrien izan daiteken alternatiba hori. Azpiegiturei begira, zuri entzuna dizut, nolabait ere, azpiegituren munduan erabiltzen duenak ordaindu behar dituela azpiegitura horiek, eta peajen inguruan hitz egin dezake horren inguruan. Ez nork erabili, ark ordaindu beharko lituzkela, baina azpiegitura berri hau ez dator peajen bidetik, zergatik? Hau da lotune bat itsasadarrari alternatiba emateko. Esaten nuen bezala guk momentu honetan daukagu kapazitate arazoa arrontegin, vulnerabilitate arazoa arrontegin, eta gaitasun arazo horrek egin dezakena da edozein egunetan istripu bat ematen dela zona horretan, zubi horretan, eta sare guztia kolapsatzen dela. Eta hori ekiditu behar dugu. Eta hori ekiditzeko behar duguna da alternatiba bat ona eta doainekoa. Beste kontu bada, aldi berean, hau konektatuko dela, besteak beste, Asortziarekin, Kantabria aldera joateko, edo Ezkerra aldean eta Meatz aldean bertan gera zaitezen, baina hirugarrenik baita Supersurrarekin, eta Supersurran peajea daukagu. Eta hori da, guk mantentzen dugun politika. Baina nik ulertzen duena, ordan, arazo bat ekiditeko, eta arazo sortzen den egunean, arazo handia izan ez dadin, azpiegitura jartzen duela Bizkaiko Foru Aldundiak, eta horregatik ez dela ordaindu behar, hori ari nahi zulertzen. Baina, AP8aren inguruan dauden herrietan, Durangar batek adibidez, bizi osoa pasa du Bilbora iristeko autobide hori ordaintzen. Hori izan da kontraesankorra. Zergatik batzuek ez dute ordaintzen eta beste batzuek ordaindu behar dute. Gauza bera gertatzen zaio Santurtziar bati Durango aldera baldin badu eta autopista erabiltzen baldin badu. Hau da, zuk peajea ordaindu behar duzu berdin zaio personari non bizidan eta autopista erabiltzeagatik ordaindu behar duzu. Baina askotan erraztu behar izaten da, hiriburura iristea eta Bilbo da hiriburua. Eta Durangar batek Bilbora etortzeko ordaindu behar dute, Santurtziar batek ez du sekula ordaindu. Eta bi herrietako errepidea dauka. Baina aukera dago, baita Durangotik Bilbora joateko eta ordaindu gabe joateko. Zema demoran. Zergeitik, hainbeste. Zema demora. N64 eta bertan azkenengo urteotan 17 milioi euroko inbertsioa egiten ari gara errepide hobeagoa izateko. Beraz, ez, uste dut hori dela eztabaida kutsatua, hori ez da horrela. Zuk ordaintzen duzu erabileragatik. Ez baduzu erabiltzen autopista, ez duzu ordaindu beharrik. Ezkerraldean bizi direnentzako egunero, edo eskuinaldean bizi direnentzako egunero abantzadan, eta mazterraten alboan geldirik egoteak horrek ere badu kostu bat, nahiz eta doainik izan. Beraz, uste dut erabilera da kontutan hartu behar duguna. Eta gero dago beste kontu bat, eta da, Europako batzordeak eta badaude direktibak eta hori da dagoen tendentzia Europa osoan eramaten gaituela gero eta gehiago erabilerarekin peajea lotzera eta baita kutsatzen duenarekin peaje bat lotzera. Beraz, hori izan da, orain arte defendatu dugun politika eta hori izango da hemendik aurrera defendatuko dugun.